Badaukala hor bidea, eta baina ez da ausartzen, gelditu egiten da. Bakarrik ausartzen da, baloia luze di joanean, baina baloia bera daukanean, ez da ausartzen. Jokalari aproposa daba, buruz burukoak egiteko eta trebea baloiarekin. Aurtengo fitxaketa, jokalari berria, kontrarasoan, Lemoa, Samuel Piete. Egalera eraman du baloia, erdiraketa. Oraindik ere erasoan jarraituko du, beste aldean Borjari iritsi zaiolako, arean sartuko da Borja, Xavier Iruretaren eskuetara, eta atzelariak komandiola, zesioa pitatu du. Nahiko lan ez zaukala. Azken unean, hanka punta sartu du Espinek baloia kentzeko, eta atezainari joan zaio, Xavier Iruretak eskuarekin hartu du, etzait iruditzen joanan. Hor nahiko lan, Espinek hori nahita egin baldin badu, baloia kentzearekin nahiko lan zuen. Hankapunta sartuta begira, hor Borjaren alegina, eta hor ez dago horrelakorik. Paiaren hanka sartzea iruditzen zain, nahi behintzat. Begira. Hor ez dago zupitatzen zesio bat, behartuta dikoan momentu batean. Ez dakizula zer egin behar duen, iruditzen zait dagoela. Ez dago atezinari begira, bazi joan aurrelaria, hanka sartu du baloia kentzeko, besterik gabe. Ez dakit posible duzen irudia ikustea, aulkitik 4 pertsona aterata daude, Samuelei aginduak ematen, oraintxe doa, Piete, eta hortxe esango dio, jokalariari, nolabait esia ez hausteko, esia bere horretan mantentzen alegintzeko, eta ondoren Rebollok egingo duela egin beharrekoa. Rebollok hor garrantzitsua bigarrengo jokaldi bat eukitzea, ez jaurtiketa bat egitea baizik eta nik uste Rebollo hori bai, baina Markelentzako ere igual bai, eta urrutiago da honentzako ere bai. Zergatik esiak tapatzen du zuloa, o bestela goiti bota gara zuen, darrazkorekin, Baten aurrupegi hartu, diana bezala, eta hori, ez? Da iruditzen zait... Xavier Irureta esiaren aurretik kokatuta, Borja, Rebollo, oso gaizki. Ez que horrez dago aukerari, horre atera egin behar da hortik. Eta aldaketa, Eibarrek aldaketa. Zuk hor finkatzi duzutan, agor zure horren ipitzi duzuta, baloia atera egin behar da hortik. Metro bat, 2 metro, 3 metro atera egin behar dira baloia gortatik. Eta aukera hona galdu du, ja partioa erabakita guzteko, eta aukera. Eta hemen ondikan partida. Garri sartu du. Alaxe da bai, alaxe. Arroiok Zelaia utzi bigarren zati honetan ez du protagonismo handiegirik izan, ez du jokoan askorik eragin, eta Gabri berdeguneratu da. Txiki bat handiaren ondoan. Borrokalaria. Alabesen ezagutu genuen, Gabri. Berriro Bizkaitarrek berreskuratu dute eta falta egin diote Antonio Rojasi. Oraindik indartsu Antonio Rojas, buruz eta oso ondo, jokalari handia da, garaia, planta honekoa. Eta hor indartsu ikusi dugu oraindik baloia berreskuratu eta bazi joan. Egiten nahi da. Oso. Biharrengo goleko jokaldian ere, segundo junda lehengo zutonira. Oso ondo, Bai, atzean Rebollo bakarrik atera du. Bueno, bigarren golean, bai, berak sartu duen golean. Iritsi den, lagundu egin du Orbegozoren korrekaldia. Jon Orbezok eman dio, baina bera ze ondo iritsi lehengo zutoin horretara ze ondo jo duen gainera, ez dio aukerarik eman atezaini zertarako ere. Tornero, lurrera, eta orain txartela ikusiko du. Antonio Rojasek hor defentsa lanetan ikusi dugu, sarrera hori egiten. Arrazoi punta da, Dagoeneko, bat 4 txartel ikusi ditu Lemoak. Samuel Piete, Rojas, Markel Robles. Eguraldia bera bezala partidua ere asko zapuztu da. Badu emozioa behintzat, Pieta 3 markagailuan Lemo aurretik. Bingen erdoziak aterako du falta, orain ez dago Arroyo. Hor da Bingen, baloia ipini bigarren zutoinera, ez du arazorik hor urruntzeko, eta aldaratzea gainera Rebollorentzat. Kontrola oso ondo egin du, gero joan egintzaio.
Txiki Lonbrainak berreskuratu du Altunarekin jokatuz, Espin, hegalean Tornero, atzelariaren bila orain bai, ez, erdiratzea erabaki du, beti erdira egiten du, ez du ondoko marraren eskubia da. Ez du ondoko marra bilatzen. Nik uste dut, beraren gauzarik hori dela, area jutea eta handiken erdiratzea. Erdiratu egin du aukera, Altunaren gola. Altunaren gola, zetorkion moduan egin du errematea, etzen erresa joanan, baloia barrura, 3-3 markagailuan Altunaren gaurko bigarren gola, azkenean erdiratzea lortu du Tornerok, eta zein aurkitu, beti hor, beti bere lekuan badu zerbait honek, imana. Beti eskopeta kargatuta eta bihatza gatilloan beti, ez? Eta hori da, berak egin behar du, arera eta erdiratu. Hori da bere jokoa. Eta hor, ze ondo. Eta baloiak irriste egiten du. Zelaia ikutzen du, eta irriste egiten du, baina hanka ondo ipintzen du, oso ondo ipintzen du, seguru, oinaren barrukaldearekin. Hori dira, askotan gazteak eta gazteak begiratzen dute ez da gizenek egiten du. Lehenengo mailako, Arnaldo eta besteak. Hau dira, ze ondo, ze seguru, nola jo duen baloia, eta hau dira erakustekoak, ez? Erramate oso da, eta etzen erresa, Altuna badakigu nori begiratzen zion, sasoi batean. Raul izango da noski, ez? Eta gizeni begiragotu zion. Erne, Eibarrentzat aukera, ez dago jokozkanpo Gabri, kornerra izango da. Azita orain, Eibarko jokalariak baita zaleak ere, oraindik 13 minutu eta luzapena geratzen da. Joanak esan du lehen, golfesta ez da bukatuko. Azita, baina baloia dutenean, bestaldean oain berriro, baloia kontrolpean, lerroa aurreratuta, egalean libre jendea, lekuz kanpo berriro ere. Hemen ondika, ondik asko da. Bai. Kornerra ezkeralditik aterako du Eibarrek, baloia gora. Epaila rematatzea edo. Bai. Epaia abiatu da hor, area txikira irten da. Ez horra ate inguru horretan, ez dakito papela dauden, zerbait. Bera kentzen ari zela, ez du ateratzeko agindua eman, ez da? Ederra izango zen, inguru zerramatzen. Berriro kornerra, berriro baloia gora. Dago erramaterik Iker Segine kurrundu duelako. Lemoak baloia atera, Balin. Honek buru zikutu, Gabriren kontrola ederki zabaldu du. Bingenek erdiratu. Hor da berriro Altuna, Tornero bigarren zutoinean. Eta gola Tornero. Ederra Torneroren gola kanpoaldearekin oso zaila zer eta begira Mandiola bera ere zelaia nola irten diren aulkiko jokalari guztiak. Eibarrek 4, Lemoak 3, zenbat gora bera, zenbat gauzari diren gertatzen Ipuruan. Hau ere ikustekoa da, golpeoa, nola jotzen duen, korputza nola ipintzen duen, oinaren kanpoko aldeakin pixkat atezainetik iesi eta gero atebidean ipini. Hauek gola dira, hauek beste leku baten ikusita, sekulako izango da. Ikustekoa da, korputza nola ipintzen duen eta nola jotzen duen. Bai, gestua ederra da. Kornerra atera du Eibarrek, aldaratzea oso ondo jokatu dute, esan Gabriko ezkerrera egalera eman duen baloia ona izan da, Bingenek zetorkion moduan erdiratu, Altuna lurrera joan da, eta Torneroren gola kopan sartu zuen gol bat, Lanzarotenen aurka gaur beste bat ligan bere lehenengo gola sartu du, 4-3 Manisen aldaketa. Halaxe da bai, Maintzek zelaia utzi, patxadan, tempo lasaiarekin, pausarekin utziko du berdegunea, eta esperientziazko jokalari zaildu bat berdeguneratuko da. Añibarro atzean, Añibarroz berriro etorriko da, nik uste Gabri Gale batera botako da, eta Altuna izango da berriro puntardi lan egiten duena, movimento logikoa da. Aldaketa bat zeukan egiteko, eta Añibarroa aulkien ukita, logikoa da aldaketa goitea, ez? Eskabate usteko, eta zentzu gehiago mateko egiten nahi denari. Haze golfesta, transmisio hasieran esan dugu, Eibar Ipuruan irabazi gabe zegoela, eta ez hori bakarrik, golik sartu gabe zegoen ligan, Utxe eta 3 Bilbao Atletiken aurka, Utxean Logroñesen aurka, gaur 4 sartu ditu, egia esan jaso ere momentu 3 jaso dituela, aspaldian etzen horrelako markagailurik izango hemen Ipuruan, ligako partido batean, Eibarrek 4, Lemoak 3, orain aldaketa beste aldean. Halaxe da bai, Solaunek zelaia utzi eta Suarez berdeguneratu da. Horixe 3. eta azken aldaketa. Dani Suarez berdegunean da, oraindik minutuak geratzen dira hemen, ez dago ezer erabakita. Eta ipatu behar da, markagailuare nola joan den, ipatzekoa delako.
bat eta huts, bana, bi eta bat, bi eta bi, bi eta hiru,